Duela 77 urte bombardatu zuten Gernika. Ez dakigu gure herria nolakoa izango zen gaur egun, hori ez balitz, hala izango. Argi daukaguna da, gure arbasoaiek, eta gu Gernikarrak izan da, gure aitonamonek bizi izan zuten hori. Gure arbasoak anikilatu nahi izan zituzten. Baina haien odola daramagu guk zainetan, eta haien ahotsarekin kantatzen dugu gaur hemen. Gure oroimena, gure omenaldia, han hil zituzten haiei, gure arbaso haiei esker daukagulako gaur ere, daukaguna. Eta baita ere aipamen bat, ze munduan Gernika asko daude. Eta Gernikan izan ziren, Otxandion izan ziren, Eibarren, eta izan ziren baita ere gaur egun Sirian. Beraz, memoria gabeko herririk ez dadin egon, eta gurea ere ez dadin izan memoria gabeko herri bat, Gernikan. Josefina Sorozabal, Aurelio Legarreta, Katalin Arrieta, Maria Luz Fierro, Agirre Amabi urte, Francisco Araluzea, Neskato erre bat, Gernikan. Aldama, me identifikazina, Aurelia Candes López, Clara Zaldunbide, Korputzatiak, Hermana Basabe Orma, Etxea Telesforo, Eliero Barrutia, Maria Santa, Agapita Iturralde
Hemen dauzkazue orkesta zuzendaria Fernando Velázquez eta berarekin batera Euskadiko Orkestra Sinfonikoa.